Euskal Autonomia Erkidegoak oso erliebe menditsua dauka. Zona garaietara heltzeko zailtasunak lagundu du hobeto kontserbatzen eta haietan biodibertsitate handia irauten. Horregatik, Euskal Zona menditsuen parte handi bat babesten du Natura 2000 sareak, Europa osoko naturagune babestuen sare ekologiko garrantzitsuenak. Mendien barruan ekosistema edo ingurune desberdinak aurkitzen ditugu. Berezkoenak dira Euskadiko paisaia bereizgarri batzuetan gaietzen diren arkaitz ikusgarriak. Hala nola, Aralarreko mendilerrokoak Gipuzkoan, Urkiolakoak Bizkaian eta Balderejokoak Araban. Leku horietan kirol eta aisialdi jarduera asko egiteko tradizioa dago. Mendi ibiltaritza, eskalada eta abar. Gero eta egiaztatuago dago jarduera horiek onura handiak ekartzen dizkiotela osasunari. Arkaitzen zirrikituen artean flora berezia azten da besteak beste erregearen koroa edo Narcissus asturiensisa bezalako espezieak. Dauden baliabide eskasak albait gehien aprobetsatzeko egokitutako landareak dira. Zona vertikal malkartzuenetan hegazti errupikoloek aurkitzen dute abiak jartzeko leku segurua. Horietariko bat dugu Boneli arranoa, Euskal Herrian hegazti harraparirik urriena da eta hegoalderago dagoen mendilerro batean bizi da. Zaizuriak ere jartzen ditu bere abiak arkaitzetan. Izan ere, putre zuribeltzorrek gure lurrean ugaldu ondoren uda amaieran Afrika kontinentera emigratzen du antze igarotzeko negua. Zaizuriek, ugatzek eta putrek eginkizun garrantzitsua betetzen dute. Menditik kentzen dituzte beste animalia batzuen gorpuak eta horren ondorioz, ganadua ez da zenbait gaixotasun ezkutatzen. Mendiko larreak eta zelaiak ere, mendi paisaia horren parte dira. Kasu honetan, abeltzaintza estensiboaren ondorioa dira. Abeltzaintza mota hori oso ohikoa da gure mendietan eta oso beharrezkoa, sortzen dituen paisaiek dakarten biodibertsitatea dela eta. Horra, modu jasangarri bat inguruneak eskaintzen dituen baliabideak aprobetsatzeko. Ingurune horietan aurkitzen du bere habitata Apolo tximeletak, zenbait belar landaren espezie dira, tximeleta horren beldarren jakia. Txillardiek eta saziek osatua da beste habitat natural bat, formazio mota horiek basoak osatzera zuzendutako segida ekologiaren fase bat osatzen dute, edonola ere, abeltzaintzari lotutako lurren erabilpenak eragina du formazio horien banaketan. Zona menditzuetan jarraitzen dute bizirik lurraldeko bazorik onenak. Pagadiak nabarmentzen dira ugarienak direlako eta 600 metrotik gora aurkitzen dute ingurunerik egokiena beraientzat. Aitzuloak ere badaude arkaitzetan, edertasunagatik eta tamainarengatik nabarmentzekoak dira Pozalaguakoa eta Karlistaren Torka Armainongo mendigunean kokatuak biak. Aitzuloetan, atzeden hartzeko eta ugaltzeko lekua aurkitzen dute zenbait zaguzar espeziek, haietariko asko desagertzeko mehatzupean daudela. Euskal mendigune ugari karstikoak izanik berezko urbiltegi bilakatzen da. Ibaien iturburuen bidez, ziurtatu diezagukete behar beste edateko ur hornituko digutela, kalitatezkoa. Balio ekologiko handiko ezegune txikiak ere kokatzen dira mendietan, nabarmentzekoak dira gutxi daude eta turbak, karbono gehien biltegiratzeko gaitasuna duten habitat motak dira. Euskal Autonomia Erkidegoan aktibo dagoen turba bakarra Zalama mendiko gailurrean dago, ordunteko mendilerroan, Bizkaiaren eta Burgosen arteko mugan. Azken finean, mendiak interes bereziko inguruneak dira, bai natura ingurunea kontserbatzeko, bai eta gizarteari ematen dizkiguten ondasun eta zerbitzuengatik.
Gure mendien azalera handi bat Natura 2000 zarean sartzea eta ura kontserbatzen ahalegintzea da. Azken finean, gure ongizatea bermatzeko eta bizi kalitatea hobetzeko lan egitea.